Nekazaritza eta abeltzaintza. Beraien ekonomia gehiena lehen sektorean oinarritzen zen. Nekazaritzaren produktu garrantzitsuenak garia, mahatsak eta olibak ziren, baina horiek ez dira penintsularen iparraldean ematen. Oiartzunek adibidez produktu horien beharra asetzeko merkataritza funtsezkoa zuen, eta haiek inportatu behar ziren. Nekazal produktuek portuko mugimenduaren soileko 30% suposatzen zuten. Gainontzekoak meagintzarekin, arrantzarekin, eraikuntzarekin edo artezurtzarekin izango zuen zeregina. Erromatarren abeltzaintzan txerriak, behaiak eta bideak zeuden, eta nomadak zirenez, haziendaren atzetik ibiltzen ziren. Arrantza. Oiartzun eta Gipuzkoako kostaldean arrain kontserbak egiten zituzten. Lantegi hauek itsasertzetik gertu Urgezete, erreka edo ibai baten ondoan kokatzen ziren, adibidez Bidasoan. Arrainak harrapatzeko egokiak zirelako. Arrantza eta arrain kontserben merkatuak itsasaldeko eskualdean antolatu zeuden. Kanaberaren arrantzari dagokionez Zaldizurdaz egindako haria lotzen zitzaien. Hariaren beste muturrean amua lotzen zen. Berunezko pisu bat erantzita eta amuari beita jartzen zitzaion. Itsasontziak kaietaraino sartzen ziren eta salgaiak kai ondoan zeuden biltegietara eramaten zituzten. Meatzaritza. Aiako herrietan meategiak zeuden eta bertatik zigarro ateratzea zuten. Oiaso, gune ekonomiko garrantzitsu batetan bihurtu zen. Meatzaritzaren ustegienagatik. Arditurrikoak Kristo ondoren lehenengo eta bigarren mendean eraiki zituzten. Meategi haietako ezaugarriak hauexek ziren. Zulo estuak, ganga erako zabiak eta hutsunetan lanparak jartzen zituzten. Torrefazio metodo erabiltzen zuten. Hau da, arroka ondoan egur sua egiten zen, harria berotu arte puskatu zedin. Ondoren, arrokari zuloa egiten zitzaion. Bertan, morroiek eta esklauek egiten zuten lan. Irungo Berak eta kalean errementari tresnak aurkitu dituzte. Hala nola, inguru txikiak eta hiltzeak gainera burdinazko barrak berotze eta forjatzeko zuten tresnak egiteko. Adibidez, aiztoak. Lan handia egiten zuten tresna egiten eta kanporatzen. Zeramika ez zen hemen ematen. Horregatik Galia eta Hispania beste lekutan etorri behar zen. Ama Txantaleko ermitak erauzketin batera artezautzako tresnak ugari azaldu dira. Beiragintza, errementaritzan, ehungintza, buztigintza eta aberan ibiltzen ziren, baina ere aztarnek erakusten dituten modua. Artezautzan meataritzaren osagarri eta Oiasoko ekonomia bizitzako giltzari izan zen. Eraikuntza. Erromatarrek Oiason irria eraiki zuten. Gaur egungo Irun duela 2000 urte. Ikerlari batzuen hipotesia jarraituz Bidasoa hitzaren atzean. Bia ad Oiaso. Irakurriamen daigete. Baina Euskal Herriko toki gehiagotan ere izan ziren. Ponpaelu, Iruña, Kalagurriz, Kalahorra, edo Andelos, Mendigorria. Esaterako, Kristo ondoren lehen mendetik aurrera errelua izan zen eraikuntzako material nagusia. Oiason hainbat eraikuntza publikoa eraiki zituzten eta ikusi ahal dira. Tenplua, portua, zubiak, hilerria eta termak noski. Merkataritza. Oiaso merkataritza gune garrantzitsua zen, eta Bidasoako inguruko produktuak, arrain kontserbak, egurra, larrua eta meategitako produktuak esaterako trukatzen ziren. Hauek guztiak Erriberara, Errioxara, Ordenera eta Mediterraneara ere iristen ziren. Oiaso itsasoko eta lurraldeko merkataritza hartzen zuen gunea zen. Hau da, Tarrako Oiaso galtza da lurretik, Kaisaro Augustatik pasako zena, eta itsasoz Flavio Burdigara ibili da. Dakigunez, Espainian enperadoreak Oiason portuaren eraikuntza agindu zuen Kristo ondoren lehenengo mendean. Honela, Oiasoneko kokapen garrantzitsua hartu zuen Kantauri itsasoaren erdialdean. Txanponak. Txanponen erabilerak ekonomia asko aldatu zuen. Jendeak erosketak eta trukeak errazago egiteko aukera izan zuen. Hala ere, txanponak egiteko metalak behar ziren. Bertako metagietan metal asko zegoen, eta handik txanponak egiteko erabili zuten. Txanpon gehienek antzeko itxura zuten, baina batzuetan tokiko aldaketak izaten zituzten. Erromatar txanponetan, aurrealdean enperadore baten irudia agertzen zen, eta atzealdean zaldun armatu batena. Irudi hauek boterea eta autoritatea adierazten zuten. Oiason, hirian hainbat txanpon aurkitu dira. Gainera gordatu beharra dago, dirua hitza denario erromatar txanponetatik datorrela. Segurazki adituek diotenaren arabera. Salvatore Deunaren elizan eta haren inguruan egindako indosketetan portuko aztarnak aurkitu ziren. Aztarna horiek, Kristo ondorengo 1 eta 2 mendeetan merkataritza garrantzitsua bertan egiten zela ondorioztatu zuten. Dirudienez, Kristo ondorengo 3. mendean portuak geldirik egon ziren, eta bertan ez zen mugimendurik somatzen. Erromatar garaiak, imperio osoan portu handiak iriki zituzten. Hala nola, Ostia, Italian, Kartago, Tunisian, Marsella eta Bordele Frantzian, Tarrako eta Lisiko Iberiar penintsulan, Londinion Britainian handian, eta nola ez Oiason, Bidasoa ibaiaren bukalean. Portu hauetan itsasontziek egurrezkoak ziren eta aldapak igotzeko prestatuak zeuden.
Itsasgizonek ontzietako produktuak jaitsi eta portuko biltegietara eramaten zituzten. Lehen aipatutako produktuak batzutan kai ondoan botatzen zituzten, hondakin gisa, eta bestetan bakarrik erortzen ziren.